Egunon ikusentzuleok, nabaritzen dugu jada hemendik aurrera aste honetan hego haizeak aginduko du hainbat eta hainbat egunetan. Giroari dagokionez, hainbat txokotan oraindik belaino kontuak ditugu, esate baterako Arabako lautadan eta Isurialde Atlantikoko barnealdeko eskualde batzuetan. Ez da oso iraunkorra izango, laster batean deseginez joango dira eta gerora giro argitsua, eguzkitsua gailenduko da Euskal Herri guztian. Termometroei dagokionez, une honetan freskura kontuak, bereziki Euskal Herriko barnealdean, baina gerora hego haizearekin goraka egingo dute termometroek nabarmen gainera, 20 graduko langa horretatik gora ipar Isurialdean, 22 esate baterako Bilbon, 21 kostaldean Donostian, 22 Baionan eta 20 Maulen, barnealdean hego haizeak ez du epeltzen horren beste, halere temperatura atseginak, azaroa izateko altuak dira, 19 gradu esate baterako Gasteizen, Iruñan eta 20 ere iritsiko gara Tutera inguruen.